Στεγάγια, η χαραγένα μάμου Ιού. Σας πω, θα σας έγινε, δεν ξέρω να Εγώ δύο πολιτικό ακίνηθεν, εγώ Ιού, το άχρη και εγώ. Ιού είναι το κοντάρτε, αν μπορεί ο Τραγαγιά και ο Νίγουλος είτε είτε ασχέτω πολύ εγώ. Νόλα βαρό να τσέντε σου, αλλιαρδίεν αρτέν, ομιάν ακόρδιο πολιτικό ακ. Ούτε λόγω ρεκόντου ακόρ αρτσικό σατερακό, αγώνο ακόρδιο σπαρίνια και εγώ μοιρά. Bizik eta maian, dakiguna herritarrak, ze nahiko itxia izan dala ematen du, akordioak badiri garrantzia izan dula. Eta maiatzaren 27tik aurrera, seguru nago zuetako askok maiatzaren 26a bezain beste itziten izaten da maiatzaren 27az. Galdera oso garri da, kide preferentziari badaukazue, aukera guztiak zabalik daude, ba horren inguruan hitz egiteko, ba, urrenkera honetan Maiderrek ekingo dio, gero ondoren Mari Jose eta bukatzeko ba, ondonik. Baina, esker. Bueno, benik komentatzea aztu zaidalako ekimenetan piztina, udako piztina aurrera eman nahi dugula, eta, bueno, azten bazaitu hori esatia, esaten den bezala mematen, hori, nahiago detu esatia, edo ja jarraitzia. Bueno, akordio politikoei begira, esan ez, bueno, lehen ikuste ja Andonik aipatu dula, egia da, bueno, guk iaia oposizio kasu askotan bakardadean indegula, lehen aipatu dugun bezala beste alderriek, ba, iaia kasu guztitan EH Bildurekin ados egon dira, eta hori nabaritu da behin eta berriz. Guk ez dugu inungo alasorik izan, bueno, proposatzen zenituzten egin zenbait gauza guk ere horrela ikusten genituenak ba, aurrera eramateko elkarrekin eta horrela indegu behin eta berriz, baina kontran diguten egin baita inungo arazorik gabe eta beldurrik gabe ba, ala adierazi dugu. Eta argi dakaguna da gure jarrela ez dela aldatu, ez dela aldatu barkatu hauteskundeak etortzen zirelako beste alderdiek duten bezala. Sozialistok egindako politika arduratsua izan da, eta koherentea, eta alde hortatik, ba, ziurtatu dugu eta frogatu dugu EH Bilduren alternatiba garela. Eta beti, esan dugun bezala, erdian jarriz, ba, bai herritarren eskubidea eta ongizate estatua defendatu behar genuela. Egia da, zenbait gauzetan baita, akordio iaia hau batez egon diala, eta horiek ere aipatu nahiko nituzke, adibidez etxe bizitza mailan, gure ustez erreferentzia bezala hartu beharko genuke, eta inungo zalantzarik gabe baita ere elkarbizitza mailan. Argi dakagu oraindik aurrera pausoak eman behar diela, agian batzutan jendeari iruditu zaio aurrera pausu txikiak ziala, baina guretzako oso importanteak izan dira eta aurrera pausu handiak diala esan eta azpimarratu nahiko genuke eta bueno, beti defendatuko dugun bezala ba, etorkizunera begiratu behar dugu, baina beti memoriaz eta beti kontuan izan dit hemen gertatutakoa ba, berriz ez errepikatzeko. Eta batez ere errepikatu nahiko nuke Andoainen zenbait pertsona erail zituztela ezberdin pentsatzeagatik edo bere lanbideagatik eta izu horrek inoiz ez zuen ez justifikaziorik ez zentzurik izan. Eta guretzako akordio politikoi bueltatuz galdera ez da norekin, baizik eta zertarako. Eta guretzako garrantzitsuena programa izango da, eta handik izango da gure aurreko puntua, eta ez dakagu inungo interferentziarik eta denei direkitatu. Vale. Bizikidetza mailan egia da aurrera pausoak eman ditugu. Aurrera pauso tinkoak, firmeak eta pozik nago. Egia esan oso pozik nago egin ditugun gauzekin. Mantxogoaz, egia da, oso mantxogoaz, baino aurrera goaz. Hoi da garrantzitsuena, aurrera goazela. EAJak bere ibilbide etiko, politiko eta demokratikoa erabaki zuenean asmatu egin zuen, eguneko egun. Eta hoi, arro eta ozen esan dezaket, beste batzuk ezin dute hori esan. Baina, naiz eta hori hala izan,
bai ikusten dudala denok autokritika serio bat egin behar dugula. Autokritika serio bat hemen zer gertatu zen, zergatik gertatu zen eta nola gertatu zen. Eta ez bakarrik guregatik, baizik eta gure seme alabei zor diegulako. Hemen andoainain gertatutakoa eta sufritutakoa berriro gertatu ez dadin. Horregatik egin behar dugu. Eta bueno, aurrera pauso horiek emateko behar beharrezkoa konfidantza izan da. Eta konfidantza lortzeko bi zutabe nagusi daude. Hitza eta errespetua. Eta hitza eta errespetuakin datorren guztia EAJ-akin itzingo du. Hoiek dira gure baseak. Hitza eta errespetua. Eta hitza eta errespetuakin akordioak lortzen dira. Guk ez ditugu lerro gorriak jartzen. Gu denokin adostasunak eta akordioak lortzeko prest gaude, bai EH-ekin, eta hala erakutsi dugu, bai Alderdi Sozialistakin, edo Podemosekin, dena denarekin. Gu prest gaude akordioak lortzeko, baina beti errespetua eta hitza base bezala izan da. Bai egia da, maiatzeko hauteskundeak irabazten dituena, abantaila txiki bat izango duela, gobernua osatzeko garaian eta, baina kontuan eduki behar da, zenbakiak ez ditula emango bakarrik gobernatzeko eta akordiotara iritsi beharko dela. Eta gu, jende guztiarekin hitz egiteko prest azaltzen gara. Andoni, zure txanda? Lehenik eta behin, ez da puntu ondako, baina argitu nahiko nuke, Bazkardoko lotuneko hori dara aldundiaren erantzunkizuna dara, eta udalak zortzi urte hauetan egin duen gauza bakarra da, eta hori dagokiola soluzioak eskatu. Orduan, orain nahi gintzat pertsonaki, harrigarri egintzen zait, PNV-ek, Andoain EAJ-ak, soluzio bat zehatzea, ez dakit zuena da, edo aldundiaren da, zekan udalatxeak, oendik udalak ez du jaso, aldundiaren proposamendik. Eta proposamendik gabe, gu proposamendak aztertu maitugu, eta gero soluzio joan gertzaizki hori. Baina hori argi dago, eta gainek harri dut, inaugurazio egunean, eneko goia horren zen karateratako arduraduna, eta oso argi utzi zuen, eta 2011ko martxoa inauguratu zen, Bazkardoko lotunearen ibilbidea behin-behinikoa da, duela zortzi urte. Eta Andoaingo herriak, Andoaingo udalak egin behar da, soluzioak eskatu dagokionari, kasu honetan Foru Aldundiari. Hoi argi utzita. EH Bilduk legegintzaldi honetan argi eta garbi erakutsi du, eta arrazoi duzu Maider, nik herritar bezala beti azken urteetan irakurri ditut alderdi guztietako programak eta aldizkari guztik. Eta Maiderrenetik hartu nuen, azken 2015-etik 2018-ra 216 ekimen onartu zirela legegintzaldi honetan, eta dira esan dizuet, horietatik 182 Podemosekin, 82 EAJ-ekin, 63 PSOE-ekin. Horrek esan nahi du, EH Bilduk akordiotara iristeko gaitasuna baduela. Hori argi utzita. Kezkatzen dago, asteburuan, Deniz Itxasok Andoaingo plazan eta Ortuzarrek komunikabide batean, hitz egin zuten hauteskunde ondorengo paktu ez, eta dago gozetaz, Mari Josegi esan du hitza eta errespetua, ni berdin esangoen. Andoaingoaren hitza eta errespetua errespetatu. Nire ustez, Andoaingo alkatea norri izan behar duen, andoaindarrek erabaki behar dute. Eta ez dago erabaki behar Donostiko edo Bilboko bulego artean. Andoaindarrek beharko duguna da, adostasun dara iritsi. Baina Andoaingoaren hitza errespetatu beharko dugu. Horregatik, nik hemen, zuen aurrean, esaten dizuet, lehenengo indarra lanari errespetatuko dutela. Eta enaizela Andoaingo alkate izango, ez banaiz lehenengo indarra. Eta zuen aldetik ere, gauza berezkatuko nizueke. Hau da, lehenengo indarra errespetatzea.